korrikak barriro batu gaitu, hemen, gaur. Eta, esan behar dut niretzako oso importantea dela eman Galdakon izatea Oltzaganean, ze ez dakitak izuen, baina ni aekako irakaslea ez joder, nahi bai, ikaslea izan dakoa naiz. 19 urte hasi nintzen Bolintxu euskaltegian, Basaurin, eta hainbat eta hainbat korrikatan parte hartu izan dut, ezta? Aurten urte latza izan dugu, oso iluna eta gogorra, eta uste dut korrikarik ez izateak apurtxo bat umezurtz utzi gaituela, ezta? Ilusioa beharrezkoa danean, korrikak dakarren ilusio guzti horretaz ezin disfrutatzea, utzi gaitu apurtxo bat olan. Baina, amentxe gauz, kasualidadez izango baite da, korrika atzeratu behar izan ez balitz, gaur bertan bukatuko zen. Argi dago, ez da kasualidadea. Azken urtean, bizi izan dugun eta bizi dugun egoera korapilatsuak ez digu utzi duela 40 urte jaiozan ideia zoro eta zoragarri hau gauzatzen. Baina pozarren nago, izen be Euskal Herri osoko 88 herritan ari gara denok aldi berean, ointxe momentuan, bultza euskaltegiak, bultza euskara aldarrikatzen egun berezi honetan. Ikustea besterik ez dago atzeko pantaila honetan zenbat lekutan gabizen gauza bera egiten. Eskertzen dutzuegu bihotzez, onaino, etorri izana, gugaz atetxoa konpartitzera. Aurten ezkara batuko eunka euskaltzale parez pare. Aurten mezurik ospakizunik eta jairik bape gabe. Baina dandana ez da gabezia, pandemia garaietan begira zuek hortxe zagoze, eta gu hementxe gaude, eguerdion kanta dezagun, dugun guztiaren alde. Aurten ez gaude hiri batean, ez korrika eta ez jai, aurten bizitzak eman dizkigu, amaikatxo bat ikasgai. Mende pila bat daramatzagu, gure lekutxoaren zai, gaur eta hemen esan nahi dugu, korrikari bai eta bai. Korrika ez dugu egingo baina, bideak aurrera darrai, bideak aurrera darrai. Batetik zer ekarri dauen aurten korrika eseiteak, ez? Horratzean zulo bat sortu da, beste hainbat esparrutan sortu dan bezalaxe. Baina gu hemen aekan helburu beteko eta Euskal Herria euskalduntzeko bide horretan, bide lagun gara beste askogaz. Eta horregaitik eta horretarako gauz aekan ez da euskaltegi soil bat, baizik eta eragile zuzen bat Euskal Herrian euskara egin deiten, ez?
Da zuloa zein izan da, batetik korrikak asko lagundu izan dozku, izatez geuk ez dugulako funtzionatzen bakarrik Euskal Herriko autonomia erkidegoan. Funtzionatzen dugu Euskal Herri osoan, bai iparraldean dauen zatitxo hortan, eta bai Nafarroan dauen zatitzar hortan. Da horrek ekarri dozku, korrika eseiteak ekarri dozku, horra laguntzeko gabezi batzuk sortzea. Da hori dela eta aukera emon gure dugu herriari, bihotzez holan pentsatzen dauenari, ekarpenak egiteko bebai. Egin zeinkie hemenatzean agertzen dan esteka horretan sartuta, edo interneten jarrita bultza euskaltegiak, bultza euskara, hor ere badeko zuen ekarpena egiteko aukera. Eta garrantzitsuena dana, segituko dugula, naiz da egoera txarrean egon, naiz da hobeto egon, Euskal Herria euskaldundu arte. Eskerrik asko. Hortze dugu esteka geure ekarpenak egiteko. Kaixo, Carmele, zelan doa? Bueno, astiro, pizka bat. Esua edo transmisio hori ematen den, ez? Eta pizkazen jolasari batzetik etzera nola batera egon gabe, baina nola pasatu daitekeen. Eta ideia hori zen baina. Ez da, jogurraren eta ariaren zen. Bizkako jolasa edo, bai, bueno. Galdakaoko, aekako veteranoak. Asier Martin eta Janire gaina. Zatozie, lekuko bila, guri mesua helaraztera. Euskaltegiek menderditik gorako ibilbidea egin deurie. Eta postasunez, esan behar dugu ondorio emonkorrak sortu deuriezala. Hala, euskarak hiztun barri asko irabazi dauz azken hamarkadetan. Eta horien artean, hainbat eta hainbat euskaltegitatik atera dira. Pandemia garaian be, aurrera egin dugu. Osasun neurriak errespetatuta. Ohiko ikastaroekin jarraitzen dugu. Hainbat eta hainbat irakasle eta ikasleren aleginaz. Behondeiela guztieri. Euskal Herrian naiz munduko hainbat tokitan, aurten 40.000-tik gora herritar dabiltza euskaraz komunikatzeko bidea egiten. Bai horixe. Argi dago dena den, oraindik lan handia dugula egiteko. Euskal Herriko herritarren 45% erdalduna dira, eta beraz, jendarte euskalduna amets badugu, euskaltegi guztiak dira beharrezko. Euskaltegi sendoak, Euskal Herri osoan badabiltza egokietan. Horretarako, ezinbestean, Euskal Autonomia Erkidegoko, Nafarroako eta Ipar Euskal Herriko administrazioetatik bultzada estrategikoa eman behar zaio arloari. Are gehiago, denon bultzadak mugiaraziko ditu, nola ez, egunero eta aukera dugun guztietan euskara erabiliz eta prestigiatuz, euskaraz bizitzeko nahia plazaratuz, jendea euskaltegitara animatuz. Gaur, horren lekuko, Euskal Herriko 98 txokotan baino gehiagotan elkartu gara. 1000 herritar aldi berean, eta hemen ere zuok bidelagun zaituztegula. Bultza euskaltegiak, bultza euskara. Eskerrik asko. Primizian gauza bat esango dizuet. Apuntatu data hau. 2022ko martxoaren 31etik apirilaren 10 korrika burutuko da. Beraz, apuntau, telefonotan, agendatan, gure baina egin da. Tipi tapa, korrika!